Uspenda utziko duten beste pilota. Vale.
Ilua dauka Jan Berrie. Babia.
bere Jesucristo noski dut eta ez da jo gezatzen zazpian. Nire nago. Hori da, barren egiten duen nola emateko zu pausatzea, ez azpit erdizitzi hartzea. Hore? Sakio bote korridoa emate, botitzen bai, eta bestela utzi. Hore? Rebotea botatzen bai, gine hor. Hori, barrenek eman behar dionen, zazpi neotea izatutan. Ikuste dut, sinaz. Piskotatzeago, esango janik, atzeago zen. Ez dela, askotan joaten da botikia, bain. Barren ez dut botikia eta hola. Base, ipaitatik, bote korridoan, sartzek, perfecto. Eman indarko ziok, eta egin dutu.